2003 honetako lehen urte erdian 2307 eraso sexista salatu dira Espainian. Hau da, 2 orduro eraso bat. Horretaz gain, 2019tik izan diren hilketa sexista kopuru altuena izan dugu. Zu ere izan zaitezke. Gure oraingo gizartea une oro kontraesanetan dabil. Ondo ikusia dagoen arroparen inguruan, zure itxura fisikoa aurpegi ez dagoaren bueltan, eta horrek fisikoki eta mentalki eragiten du, konturatzen ez bagara ere. Gainera, emakume eta pertsona bezala ere alteratzen gaitu. Gure autoestimoa jaitsi eta gure balioa gure itxura fisikoa baina ez dela sartzen digute buruan. Materiari izotu egiten gaituzte, beraien beharretara mondatuz. Es que eres una plana. Aurpegi horrekin zombi bat ematen duzu. Fea. Imagina ezazu, zu eta betidanik ezagutu duzun eta beregan konfiantza osoa duzun mutila. Zuk duzun balioa zalantzan jartzen duzu, eta funtsezkoa den egia bat izkutatzera bultzatzen zaitu. Azaroak 25, kurioso ezta? Nola batean, gizarteak besarkatzen zaituen, egia esatera laguntzen dizuen, eta gainera denek ulertu eta babesten zaituzte. Baina horria pasa eta dena ilusio bat dela jakiten duzu, maskara bat soilik. Feminista bat da pertsona ulerkor bat delaren plantak egiten dituztela. Beregintzat interesgarriagoa dela zutaz barre egitea eta zuzuntzitzea, laguntzea eta kontatzeko konfidantza ematea baino. Normal, arropa horrekin. Pizkanaka txikitzen zaituzte. Komentari utxal baina kalte bat. Eta azkenean atzera egiten duzu. Udenez bota errua mutisola eta barruti jaten zaitu bateko isiltasunean murgiltzen zara.